Familientzat haurrak beraien altxor preziatuenak diren bezala, haurrentzat euren familiak gehien maite eta bizitzan izangura duten pertsonak dira. Ze leku daukate gurean familiek? Beraienak sentitzen dituzte eskola eta haurreskolak? Nola zuzentzen gara familiengana? Empatia, errespetua, ulerkorra gara beraiekin eta beraien egiteko moduekin? Diseinatu beharko genuke, nola egin proposamenak, aholkuak nola eman, beraien kezkei nola erantzun. Familiekin egingo dugun harremanak bermatuko du haurren ongizate eta segurtasun afektiboa. Haurraren akonpainamentu bateratua egin ahal izateko, konfidantzazko harremanak izango dira oinarri. Horretarako, uneak eta guneak aurretik diseinatuta egon behar dira. Kasualitatez gertatzen den zerbait ez izateko. Pentsatuta eta gure jardunean presentzia izango duen zerbait izan behar duelako. Eguneroko komunikazioak, bilerak, noiz, non, nola, gelan aulki txiki edo helduen neurrikoetan, usainak, temperaturak, hizkuntza zainduko dira komunikatzearen helburua lortzeko. Uste baino momentu gehiagotan komunikatzen dugu, eta horrekin irudi bat transmititzen dugu. Janskera, keinu, postura, ahotstonu, erabiltzen dugun hiztegia, dena da komunikazioaren parte. Eta familiek hori jasotzen dute. Komunikatzea jarrera bat izan beharko litzateke familiei beti besoak zabalik dagoena. Hori transmititzen duena. Familiak gurera sartzen diren momentu guztietan bizitzen dutena oinarrizkoa baita. Beraien harrera nolakoa, beraien jarrera halakoa.